Erronka konplexuen garaian gaude eta orain hartu behar dira erabakiak. Argi ikusi dugu hori Debagoiena eraldatzen saioaren azken denboraldian, eta gainera ikusi dugu erronka horiek guztiak elkarrekin lotuta daudela. Oingu gaixotzen, baina natura gaixotzen bada, erdi gaixo dira, baina guztiz gaixotzen bada orduen zer, naute esan. Ez gara konturatzen horretaz, ez? Natura egon garrantziaz eta... Nik uste dut aldaketak jarraitu inbidiela bestelan lehen moduen jarraituko. Beti izan dugu igual, jartzia bidegorri gehiago edo garraio publikoa gehiago erabiltzia. Erabilera bat ematen dieten momentutik guk be kontzientzia hori hartuko dugu eta gutxinaka joango gara aldaketa horrek egiten. Nik uste dut bide honetik goazela. Saiatzen naiz ahalik eta plastiko gutxien erabiltza, izan lehike poltsak, telaskoak erabiltzen, o boteiak erosiarrian plastiko eskuak, erabiltzen boteginak, kantinplorak edo. Zuen etxetan ez dakit, baina gure honitzen dugu komposta eta horrekin beso zeitza. Osea, eren pentsamentak aldatu behar dira. Ez bali madi aldatzen eske ekonomia zirkularra ezin da bultzago, ezin da, horreron. Ez da bakarrik ikasi ontsi dagoena, baizik eta ikasi nola egokituta, nola ikasi datorrena, ez? Etengabe prestatzen joateko gaitasuna ero gogo hori eukitzea, ez? Hemen herrialde honetan ez da ikerketarako finantziazioa eta danak kanpora doiaz eta... Ez dakit, bai pima bertu ontzen dago, baina... Daukogu oso argi ez da zer dan termino bakoitza, zer da bertakoa izatea, kalidadea bakoitzak modu ezberdin baten neurtzen dugu, zer da ekoa, zer da bioa. Tokikoa konsumitzea oso importantea dela, baina tokiko hori nola ekoitzi dan be jakitzia eta ezaugarritzea importantea dela. Galdetu bai, ez, bitxuta unungoa, okela bat izan edo esporruak edo... Bertako generue konsumiruta, bertako bizimorua zaiten duzu, eta aldi berean, herrioi osatu esaten gara non artean. Eraldaketa sakonak espero direla, suposatzen dut laguntzak ere bultzatzeko, trantsizio bultzatzeko laguntzak ere egongo direla. LEED zertifikatuarekin lanean gabiltza. Gure konpromisoa da gure karbonaztarra murriztea, bizi dugun emergentzia klimatikoari aurre egiteko. Norberak hartu dezala dagokion ardura, ez? Ikusten da, danokin beharreko zehose dela. Alde batetik energia kontsumoa jaistea izango zen adibidez argisa, biadan denboran erabiltzea, urberuan moduan, horretxik esaten da ez, kontrolau denboria o ez erabili uralfer berua edo argisalaga piztuta. Eta ikusi dugu praktikan ez dela nahikoa egiten duguna. Baina ez da lan erraza, orain arte mahai gaineratu ditugun erronkak ikusiko ditugu gaur, Saio Arando eta Andonia Izagirre, Mondragon Unibertsitateko ikertzaileekin. Hor badaude gai potolo handi batzuk ezin ditugunak kajoi ezberdinetan sartu. Hau da, alorrez alorreko ikuspegi sinplista hori alde batera uzteko garaia dela konturatu garela uste dut, bai? Eta, hausnarketaren bidez, nik uste dut bide berri bat sortu behar dugula bai gure herrian, bai munduko beste hainbat tokitan ere, ekonomia praktikara eramateko eta ekonomia praktikan ulertzeko beste modu bat badagoela aldarrikatzeko. Eta hau, ekonomia Nobel saridunek ere esaten dute. Baina gurean, eta esan bestela beste hainbat tokitan, oraindik daukagu ekonomiaren ikuspegi oso murritza. Eta hori arazo bada, arazo estrategiko izugarria. Nola ekoizten dugu, nola kontsumitzen dugu, nola banatzen ditugun elikagaiak inpakto zuzena daukie bai gure ingurumenean, bai gure osasunean, bai gure tokiko ekonomian eta bar, ez? Gaur egun ohitutagaz produktu bat erostera goiazen enean eta bere funtzionaltasuna bukatutzat emoten dugunean, zaborretara edo hondakinetara botatzea. Eta ekonomia zirkularraren helburuetariko bat da produktu horrei beste bizitza bat ematea, ez? Beste erabilpen bat ematea, bere bizi iraupena luzatu ahal izateko. Hemen pasatzen ari dena batez ere da aldaketa desberdinak ematen ari direla gero ez da azkarrago. Bata digitalizazioa eta beste bat baita da aldaketa klimatikoa eta jasangarritasuna. Horrek sektore guztietan aldaketa oso handiak ekarriko ditu, bai prozesuetan, bai produktuetan. Nolabait iraultza digitala
hasi berritan iraultza bada. Osea, gondi ere, aurreko iraultza industrialak ere eman zituen hainbat urte, eta gondi hastapenetan gaude. Ez dakigu nola eramango gaituen, baina dakiguna da bai prozesuak, bai lanak, bai produktuak, bai lan egiteko era aldatzen ari direla geroz eta azkarrago, ezta? Eta orduan lanpostuak, egin beharrak geroz eta azkarrago mugituko dira. Nik uste dut, eraldaketa sakon eta azkar batetako momentu baten bizi garela, ez? Eta bi ezaugarri daude eraldaketa hori hain sakona eta hain azkarra izatea egiten dutenak. Alde batetik, garapen teknologikoaren ondorioz, gure ekonomia digitalizatzen ari da, eta horrek sekulako eraldaketa ekarriko du. Sistema produktiboak aldatuko ditu, produktu berriak sortzeko aukera emango digu, lan egiteko era goitik bera aldatuko du, eta egoera, paradigma berri baten aurrean aurkituko gara urte gutxiren buruan. Nik ez dakit norbait gai den, baina ni behintzat ez naiz gai ikusteko edo bisualizatzeko hemendik 20 urtetara zer nolako ehun ekonomikoa edukiko dugun gure bailaran eta nola lan egingo dugun. Eta gero, bestaldetik, krisi klimatikoaren eraginez ere, derrigortuta egongo gara transizio berde eta justu baterantz pausoa ematera, ez? Eta horrek ere, gure ehun ekonomikoa guztiz aldatuko duela susmatzen dut. Gaur eguneko sistema produktiboak ez daude egokituta gure ingurugiroak exigitzen dizkigun baldintzetara. Egia da, disrupzio teknologiko handi bat gertatzen ari da. Dena dela saioa, agian aldaketa teknologiko honek ez du bakarrik ekoizpen sisteman edo ekoizpen prozesuan eragiten, baizik eta gure sozializatzeko, komunikatzeko edo interakzionatzeko sistemetan ere bai. Eta gaineratuko nioke saioak esandakoari eskala globaleko eraldaketa bat dela. Aldaketa teknologiko bat bizi dugu, baina aldaketa teknologiko horrek eskala global bat dauka. Izan ere, aldaketa teknologikoak lehenago ere gertatu izan dira, industrializazioan esaterako, baina industrializazioa azken batean Inglaterran, Europan, Estatu Batuetan eta oso berandu Japonian gertatzen da, baina gaur egun zuk aipatu duzun eraldaketa teknologiko hori aldi berean ari da gertatzen munduko tradizio ekonomiko, sozial, kultural oso desberdinetan. Orduan alde batetik daukagu sakon-sakoneko eraldaketa teknologiko bat, sustraiko aldaketak eragiten ari dena bai ekoizpen prozesuan, bai komunikazio prozesuan, baina gainera hori eskala globalekoa da. Eta horri lotuta badago agian hirugarren elementu importante bat eta da nazioarteko merkataritza ere nora aldatzen ari den eragile berrien egonkortzearekin. Eta eragile hauen artean daude batetik herrialde berriak, baina bestetik herrialdeak ez diren eragileak ere bai. Torran iruditzen zait, ideia hauek guztiak ondo jaso behar direla bizi dugun eraldaketa sasoia ulertzeko. Izan ere, honen ondorioz ulertu ditzakegulako munduan zehar gertatzen ari diren beste hainbat aldaketa, desberdintasun globalak txikitzen ari dira, baina era berean eskualdeen baitan desberdintasunak handitzen, mundu mailan klase ertain gero eta handiago bat ezagutuko dugu, baina baita ere jakina larrialdi klimatiko bat ere bai. Ordan, nik uste dut gure reflexioko ekuazioan elementu guztiak ondo jaso beharko genituzkeela. Nik uste dut eraldaketa nabarmeneko egoera baten aurrean gaudela eta ekonomia, gizartea, mundua ulertzeko beste ikuspegi bat garatu behar dugula, ez? Derrigorrez hau ez da sosteniblea eta sinisten dut iraunkortasunean oinarritutako ikuspegi batetatik egin behar diogula hurrengo urtetako erronkei aurre, ez? Eta susmatzen dut hortik oso urruti gaudela. Iraunkortasuna esaten dudanean, da iraunkortasun ekonomikoa, da iraunkortasun soziala eta da ingurugiroarekin erlazionatutako iraunkortasuna, ez? Eta ez dakit kontziente garen alor bakoitzean erabaki bat hartzen dugun momentuan horrek beste alorretan eragiten duela, ez?
Eta ez dakit, benetan ikuspegi global oso horreitatik kudeatzen ari garen. Oso erabaki espezifikoak ikusten ditut. Aspektu batetan hobetu bai, baina besteetan izan ditzaken eraginak kontutan hartzen ez dituztenak. Sakon-sakonekoak dira ideia horiek. Egin kontu ekonomiak bere jatorrian esan nahi duela etxea nola antolatzen duzun. Eta guk geure etxea, geure herria nola antolatzen dugun hausnartzeko oinarrizko galderak planteatzen ditugu, zuk esaten zenuenaren aldetik. Kontua da gaur egun etxea zeri deritzogun, gure tradizioan etxea beti baserria izan da, auzoa izan da, azken hamarkadetan mundura ireki gara, galderetako bat hori da, zer esanik ez etorkizun hurbileko belaunaldietan, zeri deritzogu etxea, eta azkenean etxea antolatzeak planteatzen dizkigugun galderak dira zertatik biziko gara, zertarako biziko gara, nola elkar biziko gara, eta hor saioak esan duenaren arira aldagai asko daude. Munduko bat ezbesteko temperatura, 19. mendearekin alderatuta dagoeneko 1,2 gradu igo da. Eta garo batzuk pentsatuko dute, 1,2 gradu ez da, beste, zer da historia hau. Guk jartzen dugun adibidea da, sukarra, nolabait sukarrarekin alderatzen dugu, ez? Guk gure gorputzan gradu bat igotzen denean temperatura, sukarra daukagu eta ez gara ondo sentitzen, ez? 2 gradu igotzen denean ja, larriki kezkatzen hasten gara, botikak hartzen ditugu, eta 3 gradu edo 4 gradu igotzen denean, inkluso ospitalera goaz, ez? Klima aldaketarekin antzeko gauza bat gertatzen da. Gradu bat asko ez dirudien arren, gauza asko, atzetik gauza asko gertatzen ari direnaren seinalea da. Klima aldaketa hemen dago, jadanik gurean dago, efektuak pairatzen ari gara, efektuak gero eta larriagoak izango dira, gero eta intensoagoak izango dira, eta ez poloetan bakarrik, edo ez herri txiroetan bakarrik, gurean ere bai. Adibide bat eta argia biodibertsitatearen galera. Eta hemen Europan ere ikusi eginda nola azkenengo belaunaldi honetan txori arrunten 20% galdu egin dela, edo intsekto batzuen, intsekto egalari espezien eren bat galdu egin dela. Horrek gure dago esan gure ekosistemak desoreka batean daudela, eta horrek ere gure elikadura sistemetan inpakto bat izango dute. Eta kontuan eukin da, 2020an, pandemia mundial baten barruan egon garela, ikusten da lurrak birsortu dauena, baino gehiago kontsumitu dugula. Eta horrek pentsatzeko aukera emoten dau. Urrengo hamarkadetan, gure emisioen, CO2 emisioen 7% murriztu behar degula urtez urte. Eta, jendeak esan gu, baina horrek zer esan nahi du. Nik etxean ez dut neurtzen nire CO2 isurketak zeintzu diren, eta nola naizen murrizten edo ez. Pandemiak, 2020an, eragin du CO2aren jaitsera zergatik. Sektore ekonomikoak geldiarazi dituelako, transportea eta bar luze batek. Eta zenbat jaitsi da mundu mailan, ez Euskal Herrian, mundu mailan, 7% bat gutxi gora bera. Orduan, perspektiban jartzeko, pandemiak sortutako geldiune ekonomikoaren gatik jaitsitako emisioak errepikatu beharko genituzke urtez urte. Ez urte bat bai, eta bestean agian ez, eta bestean bai. Ez, urtez urte sistematikoki. Maila globalean ikusten duguna da, arrete ipiniz gero ekoizpenari, banaketari eta kontsumoari planetaren gaitasun biofisikoa gainditua dagoela. Gainditua dago, bai baliabideen erabilerari dagokionean, eta baita ere planetak duen gure isurketak jasateko gaitasunaren inguruan. Alde horretatik, klima larrialdiaren adibide egokia da, erregai fosilen erreketagatik, deforestazioagatik, biodibertsitatearen galeragatik, baina hori bezain importantea da jabetza baita ere badagoela sistema energetikoaren krisi bat. Eta lehen aipatu dugun bezala, kontestu honetan, agertoki berrian ikusiko duguna da, kontsumitzeko gaitasun volumena duen jende kopurua gero eta handiagoa izango dela.
Zentzu horretan, bistakoa da aldaketak etorrikoa dira bide askotatik etorri beharko dutela, baina agian gaur artean bide horietatik egin daitekena ez da maila berekoa. Esaterako, nik muga handi samarrak ikusten ditut, eta alde horretatik eskorra naiz, portaera sozialei arreta ipintzen badiegu. Izan ere, iritzi inkestek erakusten digutena da, herritarren aldetik badagoela gai hauekiko informazio eta ezagutza bat. Eta era berean, herritarrek ingurumena babestea esate baterako balio positibo eta desiragarri bezala ikusten dute. Baina, era berean, herritarren balio hierarkian ez dago aldaketa nagusirik, eta gainera talka handia dago herritarren balio edo adierazten dutenaren eta euren portaeren artean. Modu grafiko batean esateko, zer da bereziki azken urteetan herritar modura egiten duguna. Segurazki, erantzunkizun individualean jokabide nolabait esateko pasiboak eskatzen dituztenak. Energia aurreztu, grifoa itxi, birziklatu, eta neurri horiek ezinbestekoak dira, baina ez dira nahikoak. Alde horretatik iruditzen zait, konsumoan aldaketak eman beharko ditugula, baina aldaketa handiagoak etorriko direla ekoizpenaren eta banaketaren aldetik. Zergatik, nire irudipena delako portaera sozialetan ez bezala, azken urteetan eta zer esanik ez, hemendik aurrera aldaketak handiagoak izango direla enpresen eta teknologiaren bidetik. Horrek ez du esan nahi jakina teknologia arazo honen aterabidea denik. Baina beharrezko aldaketa bat izango da, eta nire ustez aldaketa handienak hor etorriko dira. Are gehiago, gaur egun badakigunean, sistema energetikoaren krisia eta larrialdi klimatikoa ez direla autu bat, enpresak behartuak daudela, eta orduan halabeharrez bada ere, errentagarritasun eta lehiakortasun ikuspuntutik besterik ezean, pizgarri modura enpresek inbertsio handia egingo dutela. Bai, Andoni, nik pixkat zure iritzia entzun da gero ez, bi ideia aipatuko nituzke. Daukot susmoa, era erreaktiboan kudeatzen ari garela krisi klimatikoaren gaia, ez? Eta uste dut, aurrean daukagun erronkak kudeaketa askoz aktiboago bat eskatzen duela. Egunero gabiltzen zuten badatorrela, baina eske hementxe daukagu. Eta ez dakit gai garen krisi honek behar duen mailako erantzun bat emateko, ez? Da orain, burura etortzen zait, udazkenean behin fakultatean entorrela irratian nola entzun nituen Maialen Arzaiuzen bertso batzuk, eta Maialenek esaten zuen krisi klimatikoari buruz ari zen, da esaten zuen, eske hemen egun bat gehiago, egun bat gutxiago da. Eta dagoeneko paradigma horretan gaude, ez? Eta ez dut sumatzen gizartean benetan aldaketa handi bat emateko prest gaudenik. Uste dut denon ardura dela. Pertsona ero individuo bezala gure konpromisoa ero gure ardura daukagu, enpresek, organizazioek, erakunde ezberdinek ere beraien mailan beraien ardura daukate eta administrazio publikoak ere bai, ez? Eta denok bakoitzak beretik konpromiso bat hartu beharko genukela eta aldaketarako joera bat erakutsi beharko genukela. Niri zaila egiten zait ikustea pertsona mailan saioak, ez, hartzen dituen konpromiso horiek inpaktu nabarmena izango dutela gizartean ikustea. Baina sinisten dut kolektibo bezala antolatuko bagina eta denok bide berean egingo bagenu inpaktua positiboa izango litzatekela. Zer esanik ez, enpresek era reaktiboan egiten duten hori era proaktibo baten egingo balute. Eta noski administrazio publikoak inpaktu maila handia epe motzean lortu nahi baldin badugu ere zer esan handia dauka. Ni ados nator, saioa esan duzunarekin. Eta gustatuko litzaidake gaineratzea, refleksio horretan
ahalegin egin behar dugula pixkanaka guretik ere pentsatzeko. Eta guretik pentsatzeak zer esan nahi du? Adibide bat ipiniko dut. Gurean, ekonomian, industriak pisu handia du. Eta gainera, gugua daukagu industrian sektore oso bat intentsitate energetiko handia duena. Nik uste dut, abia puntu hori importantea dela. Erronka handia delako, baina erronka ganoraz bideratuko badugu zuhurtzia eta eskuzabaltasuna importanteak dira. Bokazio bat eduki behar dugu, ipar bat eduki behar dugu, baina aitortu behar dugu era berean nondik gatozen. Eta nondik gatozen jakite horrekin batera, iruditzen zait, beste aldagai importante bat dela, orekak aurkitzea erregulazioen eta gaitasunen artean. Eta gaitasunak askotarikoak dira. Ez da bakarrikan ze ehun produktibo daukagun, baizik eta baita ere, eraldaketa hori bideratzeko ze gaitasun teknologiko daukagun, ze gaitasun finantziero daukagun, edo ze gaitasun komertzial daukagun. Orduan hau ere uste dut kontuan hartu behar dela. Reflexioak importanteak dira, baina guk egin beharko genuken ekarpena herri bezala da, jabetzea zer nolako eredu ekonomikoa daukagun eta zer nolako gaitasuna daukagun. Hoien artean oreka bat egon dadin. Oreka bat jakinda noski aldaketa bat nahi dugula, baina aldaketa hori ordenatua eta lorgarria izango da garenetik eta aldugunetik egoki abiatzen bagara. Eta zentzu horretan iruditzen zait, zer hobetu asko egonda, balioan ere ipini beharko genukela azken urteetan gure enpresetan eta zer esanik ez industria arloan egiten ari diren ahaleginak. Jakinda zaila dela eta gehiago behar dela. Bai, ez, erabat ados, eta ni konstiente naz gure baiaran krisi klimatiko honek ondorio nabarmenena gure lantegietan eta gure lan egiteko eran izango du, eta gure enpresak horri begira daude eta erronka horri aurre egiteko prest daude. De hecho, gure itsasoa gainera ez zaigu etorriko, baina gure enpresak lan egiteko era, beraien produktua, beraien sistema produktiboak goitik bera aldatu beharko dituzte, ez da sostengarria gure lan egiteko era gaur egun dauzkagun parametroen artean. Eta hor, enpresak euren aurrerapausoak egiten ari dira, eta nik errekonozitzen dute euren lana. Ez dakidana da, gu kontestu horretan, gizabanako bezala ere kontziente garen guri ere eragingo digula. Lanpostu asko desagertu egingo dira, beste kompetentzia batzu beharko ditugu, ez? Eta uste dut, erronka horri ere erantzunkidetasunetik aurre egin behar diogula, hau da, korresponsabilidade batetatik, ez? Ez da bakarrik enpresen ardura transformazio justu eta berde horrentzat eraldaketa egitea, baizik gu langile bezala ere guk badaukagu zer esana, ez? Eta aurre egin beharko diogu datorkigun aldaketa horri. Ze badator. Green Deal edo Pakto Berde hori martxan dago, ez? Horren helburua zein da, enpresa industrialak beraien legeak aldatu eta ekonomia zirkularrago bat lortzeko ideia edo bide hori zabaltzen hastea, ez? Azkenean denok dakigu lege bat bete behar dugunean bertan hasten garela gure lanketa hori, ez? Honek lagunduko dau enpresa industrialen barruan lanketa hori hasten behintzat. Euskal Herrian 80.000 hektaria baino gehiago artifizializatu dira. Lurre emankorrak izan zitekeenak nekazaritzarako. Ezin ditugu lurrak galdu etxe bizitzaren edo industriaren izenean, eta hori Europan ere gertatzen ari den gauza bat da. Orduan badauz makroproiektu batzuk Euskal Herrian gertatzen ari direnak, eta adibide argi bi bat izango litzake espejoko tomate hidroponikoen makroproiektu hori, non 20 hektaria inguru zementuz bete dituzten hidroponikoki egiteko, edo bestela orain pilpilean dagoen arostegia, Lekarozeko arostegiaren makroproiektu horiek ez daude nekazaritza errelebo baten alde, landalur baten
garapenaren alde eta lurra deusezten duten proiektuak direla. Orduan, oso garrantzitsua da nekazal lurra babestea eta hori argi eduki behar dugu. Eta nekazaritza erreleboa bermatu behar da eta izan beharko zen Eusko Jaurlaritzaren prioridaderik nagusinetakoak. Europak hartu du konpromiso bat karbono neutraltasunerako 2050ean. Horrek esan nahi duena da eraldaketa sakonak espero direla, suposatzen dut laguntzak ere bultzatzeko, trantsizioa bultzatzeko laguntzak ere egongo direla, baina trantsizioa datorrela nik esango nuke badatorrela, eta zentzu horretan garrantzitsua dela alik eta lehen aztertzea zeintzuk izango diren erronkak, baina baita ere zeintzuk izan daitezken aukerak. Bagabiltzala bakoitza ez, bai berziklatzen gabiltzen momentutik hasita, hor gure kontzientzia gutxinaka aldatzen ari da ez, baina nik uste dut gizarteak be lagundu behar digula eta gizarte hortan enpresak daukate indarra handia. Orduan, enpresak behin beraien produktuei adibidez beste erabilera bat ematen dieten momentutik guk be kontzientzia hori hartuko dugu eta gutxinaka joango gara aldaketa horrek egiten. Nik uste dut bide honetik goazela, baina oraindik prozesua luze xamarra da. Gaur egun isurpenak sortzen dira batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan bi arlo nagusi dira, bat energia eta bestea garraioa. Beraz, aldatu behar dugun energia nola sortzen dugun, nola kontsumitzen dugun, eta aldatu behar dugun nola mugitzen garen, horiek dira arlo nagusiak guretzako, ez? Orduan, horrek eskatzen du eraldaketa bat, deitzen zaio trantsizio bat, ez? Trantsizio energetikoa edo trantsizio ekologikoa nahi badugu, baina bai, eraldaketan garrantzitsuak izango dira eta ezin da egun batetik bestera egin, noski trantsizionek behar du bere denbora. Eta orain daukagu, 21. mendearen abagune honetan, orain daukagu hori aldatzeko gune aproposena. Orain ez baldin badugu egiten, noiz egingo dugu? Hori da galderare bai, ez? Bai, nik uste dut, paradigma berri honek erronka handiak ekarriko dizkigula, ez? Eta hitz egin dugu ekonomia biru buruz, hitz egin dugu ingurugiroari buruz, baina faltan somatu dute gizarteari buruz hitz egitea, ez? Eta nik uste dut erronka sozial nabarmenak eta potoloak izango ditugula eskuartean ero dauzkagula, ez? Oso gizarte, ez daukagu bate gizarte inklusiboa. Desberdintasun maila handiak daude eta jende askok ez du bere lekua topatzen gizarte honetan. Eta oso gizarte desberdina daukagu. Desberdintasun handikoa, ez? Eta gu sorteduna gara bizigaren lekuan bizigarelako. Baina oso nabarmena da azken hamarkadetako bi krisiek desberdintasun hauek areagotu egin dituztela. Eta ez bakarrik kanpoko herrialdeetan, nik uste dut gure artean ere desberdintasunak gero eta nabarmenagoak direla. Orduen, erronka sozial horiei ere erantzun bat eman behar diegu, ez? Eta bat aipatzearren, behitu, migrazioarekin daukagun arazoa, ematen ari garen erantzuna, nik uste dut lotzagarri samarra dela, ez? Eta erronka horiek, gainera ez dira bakarrik erronka sozialak, eredu ekonomikoari erantzuten dion krisi bat da, eta baita egoera klimatikoari, ez? Ezke hurrengo hamarkadetan leku batzutan ezingo gara bizi, eta horrek mugimendu migratorio bortitzak ekarriko dizkigu, eta kudeatu egin beharko dira. Eta sentsazioa daukat ez gaudela prestatuta guzti horrei aurre egiteko. Bat nator esan dituzune kontuekin. Lehen aipatu dugunean, mundua eraldatzen ari da, sustraiko aldaketa gertatzen ari dira eskala globalean. Zureari ideia bat gaineratzearren desberdintasun sozioekonomikoen puntua importante iruditzen zait. Bai mundu mailako joerak ulertzeko, baina baita ere guk herri bezala edukiko ditugun erronkak argitzeko. Izan ere, disrupzio teknologikoa aldi berean mundu mailan gertatzen ari denean, partzialki bada ere desberdintasun globalak murrizten ari dira, bereziki herrialdeen artekoak. Baina, desberdintasunak ikaragarri hasten ari dira Europaren barruan, Europako erregioen artean eta erregioen baitan.
Hau neurri handi batean lotua dago desindustrializazio prozesuari, baina baita ere enplegu egituraren eraldaketari, polarizazio handi bat gertatzen ari delako. Zer esan nahi du honek? Ez horiek automatizazioak enplegua suntsituko duela, baizik eta digitalizazioarekin enplegu berria sortuko da. Baina enplegu berria sortuko da bereziki kualifikazio altuko okupazioetan eta kualifikazio oso baxukoetan. Polarizazioak hori esan nahi du. Zergatik esaten nuen lehen hori guretzat herri bezala erronka bat da? Gurean, azken hamarkada luzeetan egoera kontrakoa izan delako industriari esker. Industriak eduki duen bertutea izan delako aberastasuna sortzea eta enplegua banatzea. Eta enplegua banatu da herritar oso desberdinen artean. Egin kontu, orain esaten baldin badugu polarizazioa sortzen ari da, desberdintasunak handitzera doaz, baina gainera, gure ongizate politikak oso daude pentsatuak eredu industrialari. Horren ejemplo argiena da nire ustez, pandemia sasoian, gure herrian, pobreziari eta esklusio sozialari buruzko tasak asko jaitsi direla. Baina era berean, desberdintasun sozioekonomikoak handitu dira. Eta hori gurea bezalako herri batentzat kontraintuitiboa bezala da. Ezen badirudi, industriak aukera ematen zuela gehiengo bat gizarteratzeko, eta hor sortzen genuen aberastasunak zergaren bidez, erabiltzen genituen gizarte larrialdiko politiketarako. Hori da pixkanaka aldatzen joango zaiguna. Eta niri iruditzen zait, zuk esan duzunari gaineratzeko desberdintasun sozioekonomikoena, baina desberdintasun sozioekonomikoak egoera berri honetan kontuan hartu beharko ditugula, baina birpentsatu egin beharko dugula euren esanahia eta euren zentzua, orain arteko politikek segurazki balioko ez digutelako. Hau da, saioak esan duenari gaineratzeko beste adibide bat, baina zuk ondo esan bezala, askotarikoak esango dira, eraldaketa sasoi honetan, gure herriari ere berariaz, irekitzen zaizkion erronkak, batzuk gainera aurrikusi ezin ditugunak, eta beste batzuk orain arteko politikekin erantzun ezingo ditugunak.